Ongi etorri, hemen zaudeten guztioi. Nola zaudete, hemen gaude euskaltegiko kurso bukaerako bidaia prestatzeko. Erabaki behar dugu nora, noiz eta nola egingo dugu bidaia. Aukera dira, mekara, edo demerito eta biloba ikustera. Zintxorrara, nik nahiago duzu mendira joatea. Isiltzeko! Nik ez du nahi ara joan. Zer ematre! Anarkista! Zer, nik! ¡Ostras de Dios! Nik Egiptora joan nahi du. Ez da pentsatu ere, erromatarrez beteta dauta. Beti zaudete tontakeria horrekin. Nola esango da tontakeria bat? Zer dio gameloi buruz? Ni gameluz ez dut nahi, nahiago dut hegazkinez. Animalia tontoak dira horiek. Zer ari zarete zuzurlatzen? Zuzurlatzen? Oiukatzen ari zarete eta. Erabaki bat hartzera etorri gara, mesedez. Egin, kasu dene, nire emazteak beti du arrazoi. Balisto, Egiptora joango gara eta kitxo. Ez, dena harriz beteta dago. Tutankamonek zure zudurraren antzekoa zuen, Egon isilik! Urtero berdin, zudur luze honek traba jarri eta jarri. Traba jartzen! Horrentxo ikusiko duzu! Zein Lasaitu zaitez! Ziketa egiten badugu zen moduz. Nazkatuten nago zutxuteaz, eta zure txorra dez, pelma! Haben sos! Barregarria bazara ba. Nahikoa da, Ez dut gehiago zurekin. Lasai.